Ertzaintzak udaltzaingoarekin elkarlanean 21 urteko gaztea atxilotu du, ustez Bermeon bi edukiontzi erretzea leporatuta. Ondorioz, edukiontzia kiskalita gelditu ziren eta hiru ibilgailuetan kalteak sortu ziren, baita fatxada baten eta obra aldamino batzuetan. Gertaera hauek maiatzaren 8an izan ziren Bermeon. Atxilotutako pertsona pasaden apirilaren 28tik gertatutako antzeko beste 4 gertakariengatik ere ikertzen ari da ertzaintza. Ertzaintzak eta udaltzaingoak euren operatiboak indartu dituzte ikerketa hau burutzeko. Bermeoko herrian alarma egoera egonda apiriletik, edukiontziak nahita erretzearen joera hau zela eta. Lehenengo ikerketei esker, maiatzaren 8ko goizaldean gertatutako gertakaria argitzea lortu da, gizon batek 100 metrotako distantzian zeuden bi edukiontziei sua eman zien. Horren ondorioz, inguruan aparkatuta zeuden hiru ibilgailu kaltetu ziren, baita fatxada eta aldamio bat, sua eta beroaren ondorioz. Momentu honetan ikertzen ari dira, beharrezkoak diren frogak erantzeko, apirilaren 28an eta maiatzaren 19 tarte horretan gertatutako beste 4 zuten parte hartze hori ikertzen edo frogatzen. Horietako 3 kasuetan ikusle moduan kokatzen zaio zuten inguruan aipatutako 21 urteko gazte honi.